Ture, esan dezu aukeratu zenula protagonista hori pixkat desberdintzearren bestetatikan, eta pixkat novela guztiak hildo berritik jute zialako novela beltzak alegia, baina zergatik aukeratzen zenun Ture eta immigrantia eta beltza eta zerrek inspiratu zizun horretako? Alde batetik ni oso afrikanista naz, ez? Afrika zalea bidai asko egin ditu munduan zehar, pizka gazteagoan nintzenean, ez? Bidai asko egin dituen lehenengotan bidai laburrak, opor garaian, gero lan utzi nuen eta zen nintzen bide luzeagoak egiten, 3 hilabetekoak, ni bakarri, bizikleta, leku arraroetatik, eta hori, eta leku horren artean, tartean, Afrikara egin dituen bidei batzuk. Eta ni Afrika beltzean oso ondo tratatua sentitu naz beti. Maite mindu nintzen Afrika baltzagaz. Ze ona. Ze donora llegatu leku turistikoak ez badira, eta jode, jente oso irekia da, oso abegi honekoa, hospitalarioa, etzean hartzen zaitu, ezer eskatu barik horren truke, eta horrek... Bete intzizun. Bai, eta... Hori noiz aizea itzeiten, zenbagarren amarkadan, osea, oendala ja 20 urte, edo... Nire bidai potentenak olan luze horiek eta egin nituen 80ko amarkadan. 80etik 2000ara gitxi gora bera. Lehenago euskan bideo batzuk egin da. Bai, motxo horiek esan dezuna, baina gero ya... Biri bilduz 10 bat urte bidai laburrak egiten, 10 bat urte bidai luzeak, eta gero hortik aurrera ja bidaiak egiten dituen idazteko aitzakiarekin. Igual zaten nuen, novela kokatuko dut Estambulen. Eta aitzaki politazan Estambulera bateko inspiratzera, eta Tureren novelekin ere antzeko zerbait egin dut, batzuk lehenengoak kokatzen dira Bilboko San Franciscon, baina gero eraten dut Ture Afrikara baten, Parisera beste baten, Madrilera beste baten, Las Palmasera beste baten, azkenen honetan Barcelonara, eta aprobetsatu, klaro, leku horietara joateko inspirazio bila. Eta bide batez, bidaitxo bat. Eta jute zinanian adibidez Afrikara, esan dezula area ja denboraldi luziak pasatzea, hango xatzea, osea, beste ideia batekin, nundik noa ditzen zinan, Afrika oso haundila da, ez dakit, esan dezu Afrika beltza, ez dakit ja erdialdea jute zinan. Bueno, alde batetik bidei batein nuen biziketa barik, Kenia, Tanzania alde horretara, Kilimanjarora igo nintzen, beste bidei batein nuen, igual denetari potentena eta gehien inspiratu nahuena, Melillaraino joan nintzen, biziketa, autobusean sartu, Malagaraino, ferri baten pasatu Melillara, eta hortik aurrera dana bizikletaz. Maroko eta Algerako iparraldea, eta gero basamortua Sahara zeharkatu neoan, Malira llegatu... Idazlia, bezlaria, baina kirolaria, Bai, kirola egin dut, beti, bide bizitza. Zeratik, adibidez bidaia hortan, zenbat kilometro nintzen ditun? Horretan izan ziren 4.000 inguru, bizikletaz. 4.000, ai, ama. Eta zu bizikletatik jaizte zeinen, hainbeste kilometro indagero idazteko grina gelditzen zaizu, edo... Beitu, egia esango izu. O deskantzatu iten dezu, bidai horretan ez dukan bat ere argi, zoze idatiko nuen, ala ez. Baina bai eraban nebala, kuaderna eta horigrafoa. Hori gaur egun ez da ere biltzen, ez? Gaur mundu guztia da, telefona eta makina. Anikara, bidai horietara beti irabaten nuen, kuaderna eta horigrafoa. Eta gauero, naiz eta gogorik ez euki, apuntatzen dituen, eguneko esperientziak, fresko neuskan bitartean, gero ona etorri eta astu egiten dira. Claro, egunian ez bazu iten, gero danak... Hori da. Bata bestian gainean jartzen dira, eta batzuk imagarri goratzea. Eta bidai hori hain potente izan zanein beste gauza gertatu ditzaidan, kontatu behar du. Eta idatzi nuen ona etorri eta ordenatu nituen horroriek, eta eguneroko moduko bat idatzi nuen, lehiaketa batera orkestu hor behazainen, lehenengo igartza lehiaketa izan zen, aventura novela lehiaketa, eta irabazi nuen, eta saria izan zen alde batetik dirua, eta bestetik publikatzea. Liburu argitaratu zen, Tubabu izenarekin, arrakasta hondieko izuen, eta horrek animatu egin duen gehiago idazten. Hoi izan nire... Eta horri hasi izan zure ibilbidea idazle bezala? Bai. Lehenago bareukan, txorratxoren bat eginda, baina ezer seriorik ez. Hori, Tubabu hori, bidai hori, eta liburu hori izan zen niretzako gakoa. Nik sari hori irabazi espanu, bidai hori egin espanu, enintzen idazle izango.
Ja, eta gaina igual sariak ebai barruak emoitu iteizkizu esatezu, igual ondo hain naiz eta ondo atatzen dira, eta gaina goxatu iten badezu, ba zeo be, ezta? Bai, eta saria baino gehiago irakurleak eukitzea. Uste nuen zamertula dirua. Dirua, liburuekin diru irabazteko... Zaila da, no? Premioana. Ni horretatik bizinaz, baina miraria da. Zaila da, ezta? Bai. Baina, bueno, irakurle asko eukin dituen, eta horre bai animatu nintzen. Hor merezi du idazten jarraitzea. Eta gaur